Mendupla, alta gama aurkeztera gatoz, eta oain pixkat gure letraen bitxikeri baten. Nirekin farrando ana, ta drama jasan dizkidana. Nirekin farrando ana, ta drama jasan dizkidana. Ez dago gauza askorik. Misterio askorik. Baina jendeak igual ez dakiz zer esaten beste gunean ez dakiz zer esan zigun txetxok. Bai. Nirekin farrandoana eta drama jasan dizkidana. Hori da. Pa mis panas, zuen txako txalo bana. Txalo bana, hor egia pixkate ingoinen ibilinen improvisatzen, no? Nola izan zen. Eta ni hasi nintzen, eta bainat esan zuen. Zuentzako txalo bana. Zuentzako txalo bana, pa mis panas, txalo bana. Hiru sujeto bezala, hiru txalo. Hori, bainaten barrak. Ezer esan gabe kanutoa pasatzen didana, edo lan usteko esan zidana, lagunak eta ama, zuek bai alta gama. Ba hori, lagunak, lagun mina, pero más coleguitas, de canutito, igual gehiago lagun coleguitas, lan usteko esan zidana, ba benetako lagun minak, lagunak eta ama. Osea, zuek bai alta gama, hori bai dela ez. Ba, eta pixkat lotuta ere aurrekoarekin, ba, nirekin farrandoana, pues laguna izaten da, ez? Drama jasan dizkidana, ba, bueno, laguna izan daiteke, familia izan daiteke, aita ama. Bikotea. Bikotea. Eta hori bai alta gama, ez? Ni el peruko, ni el kotxazo, ni hori dira guretzako benetazko alta gama. Negoxotan, zein txarrenetan, ondoan izango nauzue denetan. Gutxi ora saltzeko. Larun batetan, dastelen goizetan, berdin maite zaituztet benetan. Bari, astelenetan, osea ez bakarrik farran lagunekin, baizik eta astelen goizetan ere hor gertu dituzuen pertsonak, igual ez dira 20. Izango dira 5, 6, 7, 10 bakoitzaren, baina lagun gertuko lagunak, ez? Baintzatoa zuzenduta bestia. Gero bigarren estrofa, no da. Familiako kide berriekin emozionau, lagunekin igandetan ete bekantxatako lakau. Ba, hori pixkat barritaz un poco satira pixkat, hori duplaren ikutua. Beste letra bat geneukan eta aldatu genuen. Eta nahi genuen, baina pixkat dorokorra zen. Eta nahi genuen pixkat konkretuagoa izan. Orduan, familiako kide berriekin emozionau, ba, justo neleen guzuak izan du, bueno, seme txiki bat, eta justo egunean bertan, pues acaba de tener, eski horrelakoa da, eta justo egunean bertan, eta esan nuen, vale, basiko naiz, zeozer konkretua nahi genuen, pues, familiako kide horrekin te emozionau, ni asko motibatu nintzen, ni beti izan naiz txikia, eta bain ja, errelebo hartu didate, eta gero bainatek esan zuen, vale, emozionau, kolakao, pum, ba, mitiko igandeak lagunekin, de chill, ba, ETV kantxatako lakao, hori, barras. Barras. Ez daudenei un shout-out, igual jendeak ez dakiz zer den, un shout-out, hoi, para los que andan en el rap game, ba, agibu zer den, baina, bueno, ingeles ez dator, un shout-out. Goian begoa nahi, zuretzako dao. Ba, nahi entzako, goian bego, zuretzako dao. Dirudi behar, esan izuen aberatxan nintzela, hori gure kantu bat da, Soy Rico. Orduan bota genien referentzia gure abesti bati. Porque kontzeptua berdina zen. Como ez dut diru hori behar, ja, badaukat laguna ditut, familia, alta gama hori, ja, me la sube el dinero. Betiko ekin, beti bezala, egia esan da beste denak me la pela. Todo dicho, callao. Eta gero, maite zaituzte dala, aurpegira esatea, kostatzen bazaitere, hemen gaude. Bari, kostatzen zaigu, nahiko baldarra gara gure sentimenduak aurkezten, baina hor ere guretzako aukera bat izan da, maite ditugun pertsonei, benetan sentitzen duguna esateko. Berez, hor da alta gama eta gure irekiera hori, frase hortan. Eta jende animatzen dugu, batzutan guri kostatzen zaigu, ez? Esatea, igual, gurasoei o neska igual ez zain beste, baina maite zaitut bat o besarkada bat edo, eta importantia dela bide bai. Hau izan da alta gama, gozatu abestia, gozatu zure hurbileko jendea,
Eta torri kontzertutara. Eta han ikusiko gara, eta jun letra ikasten, eta kontzertuetan abestu.